Egun on guztioi eta ongi etorri enpresarean jardunaldi honetara. Eskerrak ematen hasi nahi dut, hau guzti ez bai litzateke posible izango bide lagunik gabe. Eta beraz, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari, Hernaniko Udalari, Espriri eta Laboral Kutxari eta nola ez Orona Fundazioari beretzean hartzeagatik. Mundu bidezkoagoa eta iraunkorragoa eraikitzeko hausnarketa egingo dugu enpresarean azokaren 5. edizio honetan. 2010ean hasi ginen proiektuaren lehendabiziko urratsak ematen, alor sozioekonomikoaren beste espazio bat euskaraz betetzeko eragiten. Profesional euskaldunen eta euskara aintzat hartzen eta baliatzen duten enpresen beharrei erantzuteko baliabide bat eratu nahi izan genuen. Elkar ezagutzeko, hitz egiteko, eztabaidatzeko, elkarlana sustatzeko, proiektuak partekatzeko gune bat, profesional eta enpresa hauen beharrei erantzungo diena eta euskaraz gainera. Foroak, jardunaldiak, enpresarean telebistaren zuzeneko emanaldiak eta gaurkoa bezalako azokaren 4 edizio antolatu ditugu orain arte. Enpresen etorkizuneko erronkez, finantzazioaz, ekintzailetzaz, krisialdiari aurre egiteko formulez, pertsonez, digitalizazioaz eta transformazioaren erronkez aritu gara besteak beste. Aurtengo edizioaren gaia, Bai Euskari Elkarteak kudeatzen duen Euskaragileak enpresa batzordearen proposamen batetik sortu zen. Enpresa hauen iritziz, administrazioak eta enpresak garapen iraunkorrerako helburuak lantzen hasi dira. Nazio Batuen erakundeak abian duen garapen iraunkorrerako 2030 agendaren baitan. Marko honek 17 helburu definitu ditu mundua hobetzeko, baina hizkuntza aniztasuna ez da modu esplizitoan aipatzen. Enpresareanen aurtengo edizioa gainera urte zelebre batean dator, ikusten duzuen bezala. COVID-19ak erabat baldintzatu ditu gure egunerokoa eta enpresen zein administrazioen jarduna hilabete hauetan eta esperimentatzera bideratu gaitu. Testuinguru honetan, asko ari gara hitz egiten etorkizunerako baldintza egokiagoak eraikitzeaz, tokikoari garrantzia emateaz, bertatik eraikitzeaz, elkarrekin eraikitzeaz. Eredu inklusiboago bat behar dugu dimentsio guztiak aintzat hartuko dituena. Geroa elkarrekin eraiki behar dugu eta euskaratik eraikitzeko aldaketak egiteko eta eragiteko baliatu behar dugu egoera hau. Gure ongizatea eta gure lurraldearen garapena hizkuntzekin ere lotu behar dugu. Euskara baita gure ongizaterako giltzarri nagusietako bat. Enpresarean azokak horren guztiaren inguruko hausnarketa egiteko plaza eskainiko du. Euskaratik eta euskaraz. Mundu bidezkoagoa eta iraunkorragoa eraiki nahian. Ongi etorri beraz, Bai Euskarari Elkarteak enpresarearen bidez eskaintzen duen bilgune honetara, eta espero dugu gaurko jarduna ahalik eta oparoena izatea guztiontzat eta geroa elkarrekin eraikitzeko aukera izatea. Mila esker.